egin dio Javi Lopezi. Epaiak ez du ezer ikusi. Otarmin. Ladero. Gabarain. Luisma jarraitzen du baloiarekin eta falta Real Unionen alde. Hola, torri behar du gola, tortze bali bada, ematen du. Miguel Sola eskuko telefonoa hartuta. Berrueti deika edo arituko da. Nik usten dut Lillori deituko diola. Lillorekin kontaktuan egongo da eta... Lillo prestatzaile fisikoa. Juanma Lilloren anaia. Atera du bitartean. Eta Udalek urrundu baloia La Cruzi iritsiko zaio. La Cruzen baloia berriz ere goian ipini du eta banderatxo altxatuta jogoz kanpo. Bai, hori bitatu. Ez dakit zein, baina jokoz kanpo. Ladero izango zen. Betikora gatoz, ez? Ez dugu errepikatuko lehenko... Ez, baina gaur erresigia ari dira jasotzen. Bai. 14 minutu eta luzapena. Arazoak gola sartzeko, aukerak sortzeko azken minutu hauetan. Azken minutu luze hauetan. Segura, ezkerrez urrundu du atezainak, zelai erdian Castellano kontrolatu du. Alegre, Brit, bien arteko jokaldia, Iker Alegreara iritsi da erdiraketa eta gola. Ederra Ruben Duranek lortu du gola. Partida bukatzeko 14 minutu falta zirenean, ondo egindako jokaldi batean, Juanan. Askotan esaten duzu, Real Unioneko egin behar du aldea, baloia mugituz. Hori da, ezke horri Real Union indarra horti dator, ez? Gainera egalean dolako jokalariak hain askarrak eta hain abilak eukiezkeo, eta Gorka Brit eukiezko tartean baloi honak ipintzeko, nik uste hori dela garrantzitzuena, ez? Eta hiru jokalari, remate bila, Badbikoa egin dute, Brit egipinion baloia Alegreri zoragarria da, berak begiratu egiten du lehengo, jo baino lehenago, jendean undagoen, baloi oso ona ipintzen du, eta Ruben Duran atzeti datorre bezala baloia barrura sartzen du, eta bueno, komentatu bizka bat, ez? Real Unionen alde zegoela partidua, eta berak gertuago zegoela, gertuago ez daukera asko sortu delako, baina bai ikusten zelako jokalari hobea dituela. Alare, azken minutu hauetan ez zegoen gutxi iritsi da, lehenengo baloia izango da azkeneko 10 minututan ate aurrean ipintzen dutena. Beno, zaien egin du, Miguel Solaren taldeak bat eta huts, markagailuan aurreratzea lortu du Real Unionek, orain eutsi egin behar zaio, bada noski, bigarren asartu, partida bukara lasai izateko, baina zein garrantzitsua den emaitza honi eustea Real Unionentzat. Min hartuta geratu dira zelaian Ruben Duran gola sartu duen jokalaria eta Espolita, Kaudaleko erdilaria, Paco Fernández, Kaudaleko entrenatzaile hor irudietan, eta beste aldean Iñaki Berruet ikusten dugu Juri eta Landeirarekin berreketan orain. Zelaia utzi ingo du Espolitak eta txartela, Espolitari. Bitartean lurrean. Real Unioneko zelai erdiko jokalaria, aldaketak ere egingo ditu Paco Fernándezek. Geldi dagoela, eskat esan behar, Kaudalek galdu dituen partidu guztiak, galdu dituela golik egin gabe. Utzean gelditu da. Eta galdu dituen partiduak, goian dauden taldeen aurka patesik, ez Barakaldon galdu zen bitaur, baina beste Alavesen aurka, Ibarren aurka, Mirandezen aurka, Sanseren aurka, Lemoan aurka. Golik sartu gabe beti, etxetik kanpo. Oien aurka galdu du, eta golik sartu gabe. Ea gaur ere ez duen golik sartzen. Eta partida horrela bukatzen den. Baitza ona izango da, sailkapenean gora ingo luke, 47 punturekin momentuz Mirandes harrapatuko luke sailkapenean Real Unionek. Orain ikusi behar zer egiten duen, orain txartela Matadorri, txartelak pilatzen. Matadorri, Jorgeri.
Matador hor protesta egitera joan da, Jorgeri. Dagoeneko 6 ikusi ditu Kaudalek, Bere laugarren txartela. Aurtengo denboraldian berriz ere zelairatu da Ruben Duran eta aldaketak beste aldean. Pelaez sartu da Espolitaren lekuan, Pelaez aurrelaria da. Botella handiak, bi zentralak, eta orain dauden bi handiak, bi aurrelariak. Botella handiak. Luis Makaterako du falta. Juri bitartean zelaitik kanpo dago. Atera du Luis Mak zuzenean atezainaren Seguraren eskuetara. Azkar atera du Kaudaleko atezainak, presaka orain asturiarrak. Matador atzera jokatu du. Baloi luzea, Gabrainek moztu, barrura botaz. Lehenago iritsi da Otermin. Eta orain Berruet eta Lillo bera ere aulkitik irten da gora, palko aldera begira. Zerbait galdetu nahi diote Solari honek telefonoa berehala hartu du. Azken aldaketa prestatzen ari direla ematen du, eta hor ikusten dugu Berruet telefono hitz egiten. Aulkitik kanpo, antxe. Atzean. Bai. Gora begira, Solari begira, Ruben Garzia du prest zelairatzeko. Eta Lillo bera ere. Solarekin hitz egin nahian. Bizkat igual galdera da, oain nola beste Pelaez atera duten, bi jokalaria handiekin jokatzea bali badugu, nola moldatu. Nik usten dut Castellano, pixka bat atzerago sartzeko igual esango diotela, ez? Ez dugu esango hiru zentralekin jokatzeko, baina bai laguntza gehiago izateko. Eta hirugarren aldaketa ere egin du, Paco Fernandezek, Jose Luis zelairatu du, Jorgeren ordez. Hiru aldaketak egin ditu beraz talde asturiarrak. Ruben Duranek urrundu ia nahi gabe eta faltarik ez da egon, jaurtik eta orain Kaudalek, baina min hartu du Kaudaleko jokalariak. Bai, benetan irriste egin du. Eta ez dute ikusten, bere taldekideak baloia ikutzen ari dira. Eta azkenean bota dute Javi López zutitu den unean. Ez dauka zer, hor ikusiko dugu. Ruben Duranek joiten du baloia, eta gero apoioak irriste egiten dio eta txikia izanaren aurrera, horretik ematen du. Eta azken aldaketa, Ruben Duran gola sartu duen jokalariak kenduko du, bere lekuan zelai erdian Ruben Garzia zelairatuko du Miguel Solak. Hirugarren eta azken aldaketa guztiak egin dituzte beraz. Bi entrenatzaileek txaloak Ruben Duranentzat. Berak sartu duelako irudietan ikusten ari garen jokaldi honetan orain arteko gol bakarra, eta espero dezagun horra bukatzea bakarra izatea. Bakarra izatea irabazten nahi delako, ez? Bigarren azate bali medu ez dakik gure sartuko da. Horregatik, bazpare ez dugu beste golik eskatuko gaurkoan. Ez. 6 minutu terdi eta luzapena. Baloia gora Kaudalek. Eskubira eraman dute asturiarrek, Jurik kanpora bota du. Albotik aterako du Lópezek. Nacho Méndez, alboko sakea berriz ere asturiarren alde. Lópezek aterako du. Arraro izan da, motxean ateratzena, honek gaine ikusita zei jokalari dituzten hori aurrean, goian esipintzea, Orain bai luze atera du, arean sartuz. Baloia bertan geratu da, ez dira konturatu, azkenean Jurik atera. Gorka Brit eta Iker Alegre oso ondo jokatu dute. Iker Alegrek baloia zapaldu. Gorka Britekin jokatu. Britek bazuen hor beste aukera bat, baina ez da konturatu. Luis Manen jaurtik eta kanpora. Honek intentzioa bai, baloia gelditu zagonera, japazekin